Bueno, zeu esan egin zuen, jankit berbain, moztu egin zinke, honek eguntak egidu ingo da dut. Bai. Lehen esan, zeu norza zen? Nahi zuen? Hasi. Hasi. Zer miote, izenak eta? Carmelo Bikain. Nun jaitxutazen. Carmelo, Bikandik Alzakorta. Zuk beraien berda. Bai. Nina, Ibargunen jaitxotago. Ez, 18, 3 baten. Hori da. Zera, zuke haitxe munabeku Haitxe munabeku, bai. Bagun afiziorik munaben probat? Bai, nitzelan, bazarrezen afizio zan, ganauena. Eta niri eskoli bari, ganau guztetaz zen gehixen bat. Beti ganau gehen hasi ginen, handik datorren, nire zaletasune. Ez be, tio zan ganau sale handixe. Da itxe bai, eta handik hasi nintzen nire honekin ganau kontuen. Eta zeuko etxin ganarik zeutu bari? Ez, Ibargunen beti goitxeen duen, harin bat ontzek edo olako, beti zen kale etxeen modu geixa zan. Baina beti goitxeen duen, gu ere haitxe, bazarri jute zen, anexeana. Da ni berazun, uste dut jazten da, zaletasunen ekarren da. Zera, haritxik hasiko gara? Bai. Hari kontu Harixe beti guztu, ardi batzuk eta beti goitxeen duzen. Da, ardi batzukin, aparte goitxeen duzen, jokureko ero. Haitxe guztetakon, da ni handik hasi nintzen. Da gero berritxun desan ezin izanin ondarruaz. Galdetu uzteniak hongo intzagen, berritxune harixe botaten da, hanez ibizino bat beste itxen, jaialdi bat emizalata. Da bai ez, urdinolta torre azten, da urdinoltaz betxeko ginen gu, Jose Mai urdinolta, da bisio hongo ginen ari banaz, hanez ibizino bat eitxa. Horti da, nire zaletasuna ari zaletan, da gero joko bat egin duen, harixaz, azpeitxin, bainun kontra. Hiru golpe eta hile asko zuerte txarrek egin duen harixaz. Hortik bizkat. Eta gero zure konture, hiri guztara ze preparau? Hiri guztara ze preparau? Gero zure konture, hiri guztara ze preparau? Gero beti guztarazten, irixe bastarrazi, ganauekin guztu ditxe ginen. Behin pareka ez da, guztarrazi eta biltxe ginen, gero irixe eta irixe guztarazten da, bera irixek erosi egin duzen. Gero hortik gero, nire kontu irixekin hasi nintzen. Irixe gainera zeu gaztik hartu, Bai, gaztik hartu eta prepara eta hortik hasi ginen. Irixekin. Arrezko beti irixekin gabiz. Eta ontxe be, hiri gaztik preparatan zabe? Bai, ontxe be, hiri gaztik pareja bat hobi, gorguz, hortxe segitxatu zaletasuni. Bataz be, permisos? Bai, bataz be, permisos. Lehenengo, etxe-etxune da, hemen barrixuetan, horre ikusti pixkat, zibizino batzuk ginez. Horre etxen ditute, gero aztenga, kintxopeko egin, kintxopeko eta neutxitxu lehenengo, eta gero profesionaleta sartzen ga. Hola gabiz. Zauze gehitxu nire zuen, zebe... Segal dut zuetu duz. Tranquil. Ordu nahi Gutxia, zera, zuri balizte, ze pregunto, ez da importante, da irudizio dukitxia. Behatxoreko da biz grabetan. Honi zure izan hartu gutxia, zontxea, zein batez Pitxia bat egitxiko, bertzune burgo eta terran da irudizioan da... Claro. Nor zinitez. Ja. Hau kendu miot? Bai. Honi jatuko. Ez da, duzun da. Gero, no, Ja, suave, Ni nervioso para nosotros.